toda la gente de Gallarte del municipio, ¿no? Eskerrik asko parte txagaitik, eta bueno, espero guztiak ondo pasatzea, eta disfrutatu alduzuen guztia. Bueno, aurten bereziki Buenos Aires parkatu. Dolores Ibarruri institutuak emango du pregoia, badakizue 40 urte garren urtea egin dutela aurten, eta bueno, hai txalo bero bat, a los alumnos del Instituto Dolores Ibarruri, y ellos os van a dar el pregón este año en las fiestas, ¿vale? Eta gure aldetik besterik ez, Gora Gallarta, eta gora San Antonio. Venga, zurekin orain Dolores Ibarruiko ikasleak egongo dira. Kaixo Gallarta, aurten guri gazteoi, Dolores Ibarru institutoko gazteoi, jaiei hasiera emateko ohorea egokitu zaigu. Gure institutuak 40 urte betetzen dituen urte honetan, gure ahots gaztea aukeratua izan da aurreko belaunaldien mezua gogora ekartzeko. Gaur bezalako egun batean, jai giroan murgilduta. Gure institutuaren izena adierazten duen bezala, Dolores Ibarruri historiaz betetako izakia da. Gure herri langileak eta borrokalariak islatzen duen arimaren historia. Gure aita amak aitite amamen lekukoa eta euren kemena eta ekinari esker sortu eta bizirik irauten duena. Eta hemen gaude, gure herri euskalduna zarro, txupinazoa botatzeko prest. Beraz, ondo pasa eta disfrutatu jaietan. Gora Gallarta, gora San Antonio. Langile honek aspaldi ganoraz, lanean eta festak nahi du egin euskaraz. 40 urte bete, 1000 ikaslezirik, 10.000 leziok, betiko bizirik. Has hablado de ella, sí. Ya.